Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gaurkoan, Gaintza herria hurbildu gara. Gaintza Gipuzkoa eta Nafarroa artean dagoen herria da. Zehazki Araizko baiaran kokatzen da. Araherriko Maioenpean. 388 metro dituen herria da, eta hemendik Irumugorrita igoko dugu. Hain Intza dorrea deitzen dena. Gure abia puntua hemendik metro batzutara izango dugu, eta hantxe esango ditugu ibilbidearen ezaugarriak. Gaintza herritik metro batzuetara pista hartu eta bide gurutze honetara helduko gara. Hemendik hasiko dugu. Hemendik 1100 metrotako desnibel positiboa daukagu. Distantzia txikia edo laburra da eta desnibela izugarrizkoa. Poliki joango gara igotzen. Ikusten duzuenez, poliki altura hartzen goaz. Hor behean daukagu herria eta desnibela izugarrizkoa izan da. Poliki eta arnasestuka igotzen ari gara. Eta hemen, bapatean, harriko eskor batzuk aurkitu ditugu. Ez dakigu tirolina bat ote den edo, lanan erabiltzen dutena edo, baina ikusten duzuenez, kable bat, hori, enborrena goitikan pasatzen da eta berantzka doa. Orduan ez dakite. Zeo zer jeisteko edo erabiliko duten. Gu bagoaz Aldapa gora. Irumugorrita edo Intzako dorrea, Aralar mendilerroan dagoen mendia da. 1431 metroko garaiera dauka, eta Aralarreko Maioetan kokatzen dugu zehazki. Gipuzkoako mugatik oso gertu dago, eta bertara igotzeko aukerak anitzak dira. Ohiko bidea nahiko erosoa da, Aralarreko guardetxetik abiatzen da. Baina guk Gaintza herritik dijoan bidea aukeratu dugu. Bide laburra, baina oso gogorra da. Desnibel positiboa 1100 metrotara iristen baita. Gaintza herria 388 metrotara dago eta. Ibilbide osoa maldan gora doa. Baso itxi eta ilun batetik pasatuz, dena pagadi ederrez inguraturik. Behin baratzaile lepora helduta, Aralarreko ikuspegiak bikainak dira, eta lautada gora aberatsu osatzen duen mendi tontor ugariz disfrutatzeko aukera daukagu. Ateraldi hau liluragarria da, Maioetako mendi garaiena ezagutzeko, eta fisikoki gure gorputza indar eta energiaz beteta dagoela egiaztatzeko. Beno lagunok, pista utzi dugu beko lepoan eta hemendik bide xidor hartu dugu. Hori bai Aldapa, dena konstante gora eta gaina izugarrizko aldapak, kriston desnibelarekin. Gogorra egingo zaigu igoera hau. Begira, honena daukana da, eguzki ez dagoela eta bintzan lainotuta dago eta ez dugu horren beste berori pasatzen. Baina, goian ez dakize bistak edukiko ditugun. Aurrera goaz. Beno, gure igoerarekin jarraituko dugu, eta bidean barna halako markoa gorriak jarraitzen ditugu. Hori harrietan eta zutaberen batean dagoena, baina hori ez dira oso argiak, bide hau normalean Irumugorretara igotzeko ez delako oso ohikoa. Beste batzu daude, Sakana aldetik igotzen da edo Lizarrusti aldetik ere bai. Baina, Gaintza aldetik horren desnibel gogorra duka, normalean ez dela bide hau erabiltzen. Baina, gu oso ausartak gara eta bide hau erabaki dugu. Así que, gora goaz.
Gaur etorri gara Irun mugarrietara. Hementxe, Maioazeko ibarrean, Gaintzako herritik abiatuko gara, eta gure helburua gaur izango da pixkat Irun mugarrietako natura eta ingurumena zuenganatzea. Ea sortea daukagun, eta zeinbat animalia, zein landare eta paisaiak ikusteko aukera dugun. Ongi etorriak eta bazen. Badirudi sortea izan dugula, eta justo hemen gaundela, baserritarra, etorri da belarrak egitera, eta 5 minutu beranduago, etorri da Europa mailan desagertzeko zorian dagoen harrapari bat, mirugorria alegia. Izen zientifikoa mundu mailan elkar ulertzeko milbus delako izena jasotzen duen espeziea da, eta zer egiten ari da? Baserritarrak belarrak egiten dituen bitartean, bera badabil pixkat ikusten, eta ea zein matxin salto, zein arrasti edo karraski jaleren bat, pixkat hor bereak egiten duen makinak. Apurka egiten ari dena da, ingeleraz red kite delako izena jasotzen du harrapari honek, eta badoa pixkat behiratzen, astiro, eta haren aukera ikusten duenean, jaitsi egingo da, eta atzamarrakin pixkat haren jakiak edo elikagaiak lortuko ditu. Hementxe, Euskal Herrian, orain udaberrian eta udan, desente ikusten ditugu, baina areta gehiago ikusten ditugu mirugorriak neguan. Neguan, Europan, eta Europa bezala esan dezakegu, Alemanian, Frantzian eta apurtxo batzuk erresuma batutik etortzen diren miruak jasotzen ditugu. Migradore partziala dira. Horrek esan nahi du, Iberiar peninsulatik iaia ez direla jeisten Afrikaraino. Hementxe, beraz, pasatzen duten negua espezie honetako ale guztiek. Oraintxe bertan ikusi dugu harrapari bat, bazela mirugorria, baina hemen Maioetan, atzekaldean ikus dezakegun haitzetan, beste harrapari batzue bizi izaten dira. Adibidez, harrapariak ikusteko hementxe Maioetan eta Irun mugarrietan batez ere, aukera aparta daukagu. Hemen Nafarroan, pixkat, oso esanguratsua da eta polita da, honaino hurbiltzea, eta haren naturaz gozatu ahal izateko. Hementxe baitugu, saitzuriak, saiarreak, belatzandiak, besteen artean. Eta sortea izan ez gero, ugatz arraroa ikusteko aukera izan dezakegu. Aukeratu beharko genuke egun eguzkitsu bat. Agian goraino igotzeko, bero askoko egun bat saiestu beharko genuke, eta agian pixkat hori, ikus dezakezuen bezala, goruntzein egiteko, alde handia badago eta altuara desente igotzeko aukera izango dugu. 1000 metro baino gehiagoko aldearekin. Hor, ikus dezakezue pixkat, ene atzekaldean, zenolako paisaia, kararria dela eta oso vertikalean dauden Irun mugarrietako haitzak. Hementxe ikusteko eta paisajeaz disfrutatzeko leku oso aproposa bada Maioazeko bailara. Gaurko saioan, Arararko iparraldean kokatuta dagoen Betelu herria ezagutuko dugu. Nire gibelean, Arararko Maioak ditugu
Hemen ikusten ditugu hainbat mendi tontor, hoien artean baita Irumugarrieta tontorra. Betelu herrian gaude eta hementxe nire atzekaldean, nire gibelean, Apezte Gizarra dorretxea aurkitzen dugu, Erdi Aroko dorretxe eder bat. Erdi Aroan, hemen Betelun, galtzada erreal bat pasatzen zen, baita Lekunberri eta Larraungo ibarra gurutzatzen zuena, eta Iruña eta Tolosa lotzen zituenak. Galtzada hemendik pasatzea, onurak ekarri zituen, baina baita Erdi Aroan gaztelaniarrek Gipuzkoa eskuratu edo konkistatzen dutelait, herri hauek mugan bertan kokatutak daudenez, gaztelaniarrek eta gipuztarrek behin eta berriro onat sartu eta herri hauek kiskali eta suntsitu zituzten. Iritsi gara iturri txike batera. Pila plastikozko basu bat eta guzti dauka. Ondo etorriko zaigu, geldialdi itxo bat egiteko. Egia esan, aldapau oso gogorra egiten ari zaigu. Oso laburra, distantzia, baina sekulako desnibelak ditu. Beraz, ultragotxo bat hartuko dugu. Jale. Irumugarrietatik.
Beno lagunok, azken kilometroa geratzen zaigu tontorrira, aldapa hori ez dago, bide osoan, baldari gabeko zatirik, dena gorantzka doa. Beraz, etortzen bazarete bide hau egitera, begiratu ondo traka eta indarrakin etorri. Ondo gozaldu eta emaiketako bat sartu motxilan. Beno, ikusten duzuenez, kriston lainoa dago hemen inguruan, egia esan, paraje hau lainoarekin ikusteak ere badauka bere xarma, baina bere alde txarra ez ditugula ikuspedirik, ez da bat ere ez non gauden, ez zenbat geratzen zaigun, ez daukagu referentzirik. Baina, bueno, azken kilometroa geratzen zaigula badakigu, eta horretara goaz. Irumogorritara heltzeko kilometro erdia geratzen zaigu. Eta ikusten duzuenez, kriston aldaketa egon da. Basoan geudelarik lainopean geudelako, ona lepora heltzean eguzkia atera dela. Aldaketa bortitzailea esan. Eguzkiarekin goxo-goxo. Behian, kriston ezetasuna zegoen, eta izerdi patxizan egon gara igotzen. Baina, beno, behin hemen gaudela, azken txanpa geratzen zaigu gure tontorrera. Bagoaz gora! Balerdiko bidean geundela, gaintzatik, hemengo behan dagoen baserri baten barruan, ikusi dugu enar arruntaren kabi bat dagoela. Enara arrunta bada hemen ugaltzen den, Euskal Herrian ugaltzen den hegazti intsektu jale bada, pixkat helduak, bizkarra eta hegoak beltza dituzte, aldiz zabela txuria. Helduek badute estarria gorri, aldiz kumeek, urtean jaio diren gazteek, badakate laranja. Alboko lumoek, batez ere, arrek, emeek baino pixkat luzeagoa daukate. Zer gertatzen zaie gure enar arruntei baskotan ez dakatela lekurik, batez ere gure hiri berrietan haien kabiak eiteko. Behar dutena zer da, olako biga bat eta
leiho bat edo atea irekita egon behar duena, pixkatolan sartu eta atera izateko. Orain edo gure ateak hirietan batez ere edo itxita daude, edo traktorerik ez dakagu, edo gure biga horiek estali egin ditugu. Beraz, oso leku gutxitan edo oso leku bereizitan egiten dute kabiak hegazti lagungarri hauek. Orain berehala udazkenean haien bidaia hasiko dute Afrikaraino. Migratu egiten dute eta Sahara basamortua zeharkatu behar dute, datorren martxoaren bukaeran bueltatu arte. Gure ohiko zientifikoek uste zuten, enarek, bai azpizuriek, bai hauek arruntek, egiten zutela zer zen, lurrazpian negua pasatzen zutela. Ezin zuten imaginatu, olako 25 gramoko hegazti hauek, hain bidai luze, 4.000, 5.000, 6.000 kilometroko bidaia egiten zutenik. Agian mesedegarria izango litzateke, gure eremuetako eta hemen Europan haien kabiak egiten dituzten leku horiek pixkat identifikatzea eta horren aurrean pixkat laguntzea. Ze askotan haiek orekatu behar dute haien Europako bueltan, negua Afrikan pasa ondoren, insektuak topean dauden momentu hori pixkat orekatzeko eta lortzeko haien txituak ugaldu ahal izateko. Momentu batean ikusi dugu kabia, zuen ganatzeko, eta urrundu gara pixkat esplikazioa emateko momentu horretan, eta haien jarrai dezatela haien kumei ugaltzen. Bueno, Balerdiko igoeran geundela, zuhaitz hau aurkitu dugu. Gaztainondo bada, haren hostoen formarengatik errez identifikatu dezakegu, eta haren loditasunarengatik antzeman dezakegu oso zaharra dela. Oraindik biziri dirau, baina zulo asko ditu eta badirudi tximistaren bat ere haren urteetan jo egin zuela haren adarretan. Oso importantea da gure zuhaitzarrak mantentzea eta hemen Balerdiko bidean olako ale izugarria aurki dezakegu. Seguro hemen barruan animaliaren bat gainera oso bereziak barruan bizi izango direla. Polita dau. Horrentxe bertan, ez gaude Betelu, baizik eta Lekunberri herrian. Berez, Lekunberri herriko tren geltoki zaharran, gaur egun kantina den lekuan, baizik eta hau gari batean, tren geltokiaren biltegia zen. Eta hemen dakagu Mariaje, hemen dugu Mariaje. Mariaje, egunon? Egunon. Zuk hemen lan egiten duzu ezta, hemen Lekunberri, Aiestaran hotelan. Eta orduan, aski ongi ezagutuko dituzu hemengo inguruak, ezta? Bueno, hemen jaioa naiz gaina, oseak, bai. Lekunberri Betelu baita, hemen daude Aralar mendizerraren iparraldean, eta hemen aurkitzen ditugu hainbat udalerri, ezta? Daukagu, alde batetik bai Larraun Ibarra. Da Baiara, Ibarra. Lekunberri udaletxea. Oda, bai dago, Baiaran bertan dago, baina ez da... Berez Larraun da, baina orain dela urte batzuk bere iztu zen eta udaletxea egin zuten. Osea, da. Eta gero berriz, Betelu eta Azkarate Intza herri hauek ja aparte daude, ezta? Beste Baiara da bat, beste Ibar bat, bai. Hala ere, denak daukate, ere lotura, denak daukate baita ere hemen inguruan maioak, Aralarko maioak. Ikusi ditugu oraingo eguraldi ederrarekin, olako mendi ikusgarriak. Eta orduan, ze harremana daukazu hemen bertako herriak eta ze harremana daukate Aralarko mendizerrarekin? Txikitatik beti Aralarria jungea mendia eta Irumugarrieta altuena dela.
Gero baita ere, bueno, alda hon da, hori guain ez zait ateratzen, Balerdiren zonalde hori ere bai errazkin da Betelu gainean ikusten dela oso bista polita eta izugarria daukana. Da, bueno, beti San Miguelekin ere bai lotura handia izan dugunez, eta bidea aruntz dela, eta beti ni gogoratzen txikiak ginenean ere bai eskiatzea. Osea, gu hori 13-14 urtekin egiten ziren kurtsillo batzuk, baina orain igual pixkat elur gutxiko da honez, ez da hainbeste juten, baina jendea segitzen du. Naiz eta ni ez jutea, lanean nahonez, ja asteburutan ez naiz hainbeste juten. Nahi dudan bezain hainbeste. Bai, San Miguel Santutegia, uarte Arakiletik eta izu hurbilago dago, baina baita egia da, hemendik nola ikusten den hemengo mendizerra, Alarko mendizerra eta Maioak nola ikusten diren, hemen daukaze olako postal ikusgarria. Hemendik ikusten diren mendi ezberdinak, aitzak eta ikusgarria da, ezta? Bai, daude zonalde batzuk, adibidez, Albiasu aldean, ikusten dela oso polita mendilerroa. Osea, ematen du zuzenen zure gainean daudela. Eta gero dago beste toki bat Gorrikin bai, dago Santa Barbara ermita, bai. Eta hortik, goruntz ikusita ikusten da Araiz Beteluko bailara, behitik, eta baita ere mendi guztiak, eta Txutxurreko mendi elkartekoak gara, eta Txutxurri ikusten da zoragarri, baita. Oso bista eharra. Irumugarrieta baita neko ospetsua da, ezta? Bai, altuena da, orduan gehienak beti da referentzi bat baita. Gero daude, gu egiten genuen bai, mendilerro guztik, eta hori Irumugarrieta, Aldaon, Uakorri, eta gero ja Balerdin bukatu, eta Balerditik jaisten ginen, hori ja Araiz aldea. Gainera, Gipuzkoatik oso gertu gaude, azken finean baita Aralar mendizerra Gipuzkoan sartzen da. Bai, gehien bat, bai. Baina, alare, naski, mendira joateko edo igotzeko ibilbide famatunak hemendik ateratzen dira, ezta? Bai, ni ustek ere bai, nola San Migueleko bidea da hau, eta gero Guardetxetik, ja Guardetxe ez da gelditzen, eta horre egin behar zuten baita ere zezer, baina momentuz hori geldituta dago. Eta hor, ni gogoratzen izi hori txikitan zuan behin eskiatuta ondoren bueltatu eta hor zura sartu, baina ja etxea ez dago, eta zan zoragarria egoteko, lasai nekatu ezkeo, eta bai, primeran, da zoragarria eta gero. Hori, da Aralarko, han Tolosako talde bat, daukate baita ere refugio bat, eta zonalde hori ere bai errex juten zara, hemen Guardetxetik aterata, eta hango zonaldeare bai oso polita da. Gero, badakigu hemen badudela bat mendizale, baita zuk naski baita zaude olako mendi talde batean sartuta, baina gaur egun baita oraindik badago harreman handia bertako nekazariak batez ere abeltzainak eta Aralarko mendizalekin. Intzako bat badakit oraindik baina ja sartu izan dira, eta orain ez nizun ni esango zen bat, baina ja gutxi geldituko dira bai. Ja, 4-5 bat edo ez dakit. Eta hotel batean, nala egiten duzunez, baita jakinen duzu ze jende mota etortzen diren, ez da, Lekunberri aldera, zonalde hontara, eta, batez ere, gainera, Aiestaran hotela famatua da, ospetsua da, bertara tortzen zelakotz Hemingway, beren bestondoak pasatzera. Baina, baita, ze jende mota eta tortzen dira adibidez? Hombre, orain asteburutan darrela asko mendigo zale asko. Gero orain naturbidearekin, hemen naturbidea daola, bizikletarekin ere bai etortzen da jende asko, hori, hemendik Andoaineraino joteko, eta hori gehien bat Maioatara joteko, ze hori, azken finean sarrera hemendik oso ondo dago. Guardetxen utziko etxea eta hor bista bat ateratzen da, eta hortik errex aiatzen da Maioa bihotzara, Maioak bai bihotzana, Aralarra ez, baina Maioak bihotzara bai. Da, orduan jende asko asteburutan da hori, eta gero astean zehar izaten da, baina gehien bat dia langileak astean zehar, bai.
Bai, gainera betire, turismoan gertatzen den bezala, betaz ere izanen da, bai udan, baita aste sainduan, zubietan eta da, baina baita hemen aski Lekunberriko herrian ez, baina bai segurazki hemendian elurra egiten du, ezta? Bai, gu txikia ginenean, egin igual egiten du, baina irauten zuen asko ze gehiago. Igual orain botatzen du aste bat, aurrengo astean ja ez da ezer gelditzen. Gu gogoratzen naiz, ez dakit, 12 urtekin horrela, otsaila bat, karo, eskolara ez ginen juten, ze beste bailarako, beste Ibarreko herrikoak etortzen ziren autobusez. Eta egon ginen, iaia hilabete bat eskolara jun gabe. Eta orain ja hori ez da gertatzen. Gainera, errepideak eta pixkat hobeto daude eta ere bai, baina hori, elurra azkar juten da. Naiz eta erori azkar juten da, ez du hainbeste irauten. Orduan ezen elurra mendian bakarrik egiten, baizik eta baita hemen? Bai, Lekunberrin bai. Gu txikia ginenean bai ikusten genuen. Hala ere niratxuna zena esaten zuen asko ze gehiago botatzen zula ere bai. Eta politia zen Lekunberri elur guzitik eta gero maioak ikusita oso ederra. Guretzako, karo, hemen jaioak garen ez. Eta gero, zuk ere aipatu duzu, hemendik pasatzen dela naturbidea edo bide berdea, plazaola. Gainera gaur egun aski nahiko garatuta dago, ezta? Ezakit gaur egun posible den Donostiraino, juten zara Andoainera eta gero Bidegorri tartez azkenean jende asko ere bai Donosti aldea juten da. Eta gero beste aldetik Iruñara dia saiatzen egiteko eta orain momentuz printzipioz Irurtzun alde, Irurtzuneraino horrela ondo dago juteko. Orduan, hemengo turismoa batez ere naturarekin lotuta dago. Bai, asko ze. Gero, adibidez, hotelean badago jendea ere bai hori gehien bat udan. Etortzen da, betidanik bere familia etortzen zela eta beti mantentzen du. Pixkat turismo aldetik aldatu da hori, ze igual errexago da adibidez orain jutea merkeago egiten dezu kruzero bat, eolako gauzak, ez? Baina beti badago jende mota, bere gurasoak edo inkluso atxunak etortzen zienak, eta orduan mantentzen duela aste bat behintzat. Eta gero gu gaude gertu Donosti aldetik eta Bilbora horrelako jendea pixkat urrunago etortzen denik, zeren hori udan igual etortzen da, Katalan asko, Valentziko jende asko, Madrildarrak bai, eta hola. Horiek igual mugitzen dira, tokiarra Bilbo aldea juteko, gero Donosti aldea juteko, Gasteizea eta dena. Eta gero, astean zehar, hori Maioatara juten dien jendea, igual dira Bizkaitarrak, Gipuzkoarrak asko, Bilbotik bai etortzen da jende asko, hori Maioatara, eta hori gehiago da urtean zehar. Udan daukagu pixka denetatik, baina ere bai kanpotar gehiago etortzen dira, baina bestela euskaldun asko, hori, ni uste Maioak eta Aralar asko maite dugula. Gainera, natura alde batera utzita, baita ere bertako herriak herri ederrak dira. Ikusi dugu adibidez Lekunberri zenolako erekinak eta denolako alde zaharra ederra daukan, eta Betelu adibidez baita ere ez, baina baita ere inguruan dauden herriskak ere ederrak dira. Etxeak erraldoia gainera. Mantentzen da historiko hori, ez? Oain nabaritzen da bizigia pixu txikitan da horrela, eta hemen herri guztitara juten zara badago etxe bat handia, familiak ere bai handik ziren, eta gero baizterrek bazien bai, eta hori ikusten da, eta nabarmen hori badago, eta mantentzen da, baina orain ja Lekunberri pixu asko egin dira. Eta saiatzen nahi dira, herriko hori etxe handitan igual pixu moldatzea, jende gaztea ere bai etortzeko, horrela pixkat bizitza emateko. Egia esan da, azkenean denak Lekunberrira etortzen da, eta hola, baina berez bai herri txiki asko daude oso toki politak han bizitzeko, ze gaina hori, gaude oso ondo komunikatutak. Bai. Eta, bukatzeko, zeintzuk dira zuretako hemen inguruko zoko edo mendi politenak ederrenak? Bueno, ni esan behar dut, Txutxurre oso politia da niretzako, gero San Miguel bai ze ikusten duzu barrank hori, Sakanaldeko zonalde hori eta
Iruña urrin adibidez urdina da honean, ze gaina sanoa da honen, ze udan beti igual lainotxuagoa dago, ikusten da Pirineoa hori elurrakin eta hori da zoragarria. Gero hori, Santa Barbarako punta hori, Gorrikiko alde hori, ere bai niretzako da oso polita. Da gero naturbide zonaldeko guzik bai hor, segun nondik sartzen zara, baina karo hori ja da ez ditzut esango, bestela jende asko etorriko zen, da hori da niretzat. Eta noski Irumugarrieta baita ere. Bai, Atuena, bai. Atuena eta horko ikuspegiak eta... Orain ez dut hainbeste egiten, baina bai. Gu taldeek moldatzen, egiten du irtera bat, lehen egiten genuen urtero, orain ja 2 urtera eta horrela, eta pasatzen da Maioako tontorraskotik, eta hori Irumugarrietatik ere bai. Gogorra da? Bueno, igual gaur juten balin maniz esango nizun baiet. Bere garaian, nahiko ondo, errex juten da, errex, bai. Igual txindoki, ja hori Gipuzkoaldekoa, da pixkat gogorra bai egiteko. Bai, txindokin gutienez du nabaritzen zaio puntia gehiago. Bai, nabaritzen zaio. Azkeneko aldapa hori bai, azkeneko dramoa bai zailagoa. Itxurre Irumugarrieta baino, hau egiten da errex. Ba, mila esker, Mariaje. Ba, ez horregatik. Mila esker. Oso ondo. Iritsi gara Irumugarrieta tontorrera, 1427 metro dituena. Irumugarrieta tontorra lehen esan dugun bezala, Aralarreko Maioetan kokatzen da. Eta hemendik ikusten dugun bezala, igo dugun herritik dena lainotuta dago. Bidea ia guztia lainotuta egin dugu. Eta behin lepora heldu garenean, eguzkia. Hau da, Nafarroko alde guztia eguzkitsu dago, eta Gipuzkoako guztia lainopean. Harrigarria benetan. Beno, hemen Euskaldun daukagun ohitura bat kontatuko dizugu. Hemen, Euskal Herriko tontorra askoetan posta batzuk daude, tontorretan geratzen dira. Eta hemen, jende askok mezu txiki bat idazten du, poesia txiki bat, edo, bakoitzaioak gurtzen zaion edo zen gauza. Hemen utzen du eta gero jendea etortzen denean, edo tontorretik pasatzen denean, mezu horiek irakurtzen dituzte. Berez bitxia da eta nahiko polita ohitura hori. Besterik gabe, gu gure beranzko ibilbidea egingo du. Ibilbidea berdina izango da. Orduan, momentuz eguzkipean egongo gara eta gero berriro lainopera joango gara. Zeo zer jan eta gure bide maldatsua beranzka jarraituko dugu. Hartu dugu beranzko bidea jada eta ikusten duzunez bezala lainopean berriro. Orain kilometro guztiak ezer ikusi gabe. Baina beheko parajez gozatuko dugu, basoen artean dagoen lainoaz. Bagoaz!
Heldu gara gure gaurko helmugara, Gaintza herrira. Gaurko mendia irumugarrieta izan da, 1470 metro dituena. Ibilbidea oso gogorra izan da, guztira 8 kilometro atera zaizkigu. Hori bai, lehenengo lauak dena aldapagora tontorreraino, eta sekurako desnibela dauka. Jaitsiera leku berdinetik egin dugu. Kontuz ibili beharreko jaitsiera da. Izan ere, harritartean nahiko erristeakor daude, eta kontuz ibili behar gara. Oso ibilbide paregabea da, kilometro vertikala gustatzen zaizuenari. Hau da, aldapa gora eta gora joatea gustatzen zaizuenari. Baina gogoratu oso gogorra dela. Eguraldiari dagokionez, lehen eta ibilbidean zehar esan dugun bezala, lainopean hasi gara, eta goian izugarrizko eguzkia izan dugu. Nafarroa eta Gipuzkoaren arteko desberdintasuna ikaragarrizko izan da. Hori bai, eguzkiaz gozatu dugu goian, eta bereak ibilbidean zehar, basotik zehar, zegoen lainoaz ere disfrutatzeko aukera izan dugu. Besterik gabe, gaur izan da gure etapa eta gure ibilbidea, eta hurrengoan ikusiko dugu elkar. Hementxe, azpimarratu nahi dugu, Nafarroaren beste leku batzuetan bezala, gure soroak eta belardiak inguratutik ditugula, bai, xuaxka zein arboletaz. Fijatzen bazarete eta Europatik buelta ematen baduzue, hori ez da gertatzen Europaren erdialdeko beste larreetan. Horrek ematen digu eta suertatzen du gure bioaniztasuna igotzea. Batez ere hemen Euskal Herrian eta Iberiar Peninsularen iparraldeko bailaretan. Bai, guk soroa eta gure arbasoek erakutsitako teknikak bai abeltzaintzan zen nekazaltzan, gaur egunera arte horrela jotzea eta horrela lana egitea eta suertatzen duena eta ondorio bezala daukaguna zer da? Gure bioaniztasunaren mantenimendua, ekosistemaren mantenimendua. Agian gauza gehiago egin genezake horren inguruan, adibidez, batez ere pozoin gutxiago eta ekologikoan pixkat gero eta ardura gehiago izan behar dugula arlo hontan, eta batez ere gure bazterreko eremuak mantentzea. Ze leku horiek esetasuna, haizearen lehortasunaz pixkat babesten gaitu, eta hortxe badugu dinamika populazioaren eta gure animalien pixkat babesteko lekuak. Bestela, animalia batzuk goruntz egiten dute paisaia homogenizatzen badugu, eta behar duguna bada ekosistema horien berezitasuna. Heterogenitate hori lortzea eta hemen Maioetan eta Beteleko bailaran, Arases ibaiaren inguruko soroetan, hementxe lortzen da bioaniztasun hori mantentzea. Hortxe baditugu, adibidez, bai presa zein harrapari diren komunitate horiek pixkat orekan edo behintzat haren potentzialitate guztiarekin. Hementxe gaude, Maioaseko ibaiaren parian. Ibai hau Arases delako mendiko ibaia da, eta Azpirozeko portutik abiatzen da, eta Oria ibairaino heltzen da. Hementxe, gaur berotasunarekin ikaragarri nabaritzen da urak ematen digun freskotasuna eta ezea. Hementxe ikusten da, orain Arases ibaia tranquil dagoela, ez dago uholderik. Aldiz, ibai honek badu urtean behin edo bitan eta haren erretornoko uholdetan bortizkeri handia. Oso maldatsua da eta haren inguruko erliebea ere ura
eta prezipitazioa etortzen denean, ikaragarri nabaritzen da ibaiaren hazkundearekin eta uholdearen bortizkeriarekin. Hementxe ikus dezakegu orain uda partean tranquil dabilela eta amurrainen pixkat egun erekotasuna. Araitzko bailarara etorri gara, Irunmugarrietako bira ematera, eta egun berotsu honetan sekulako pistak eta natura ikusteko posibilitatea izan dugu. Hor, gainean ikusten dugun Txerbino, Balerdi delako Irunmugarrietako mendia disfrutatzeko aukera izan dugu. Espero dugu saio hau gustatu izana eta hurrengora arte. Mila esker. Gaur egun, Betelu herriak 350 bat biztanle ditu, eta maioak hemen ditugu, hemen gainean, hementxe bertan baitugu hainbat herri, Aintza, Azkarate, baita Lekunberriko udalerria baita, eta herri guzti hauek baita Aralarko mendizerraren hegoaldean dauden herriekin batera, hau da, Sakanako herriekin batera, Aralar Unioa osatzen dute. Aralar Unioa da udalerri ezberdinen elkarte bat, non eta kudeatzen dute batez ere Aralarko oihanak eta bazkalekuak. Betelun famatuak dira bertako ur sendagarriak, berez gaur egun bainuetxeak ez ezik, baita ur iturriak edo ur fabrikak aurkitzen ditugu. Eta hemendik kurtitzakegu alde batetik Betelu herria, baita ere Maioak, hemen ere Gibelean, eta hementxe bukatzen dugu gaurko saioa. Bertze bat arte. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.